Eta, bueno, nere gazte denborian, bueno, pelikula hola, ez dutela bat gogoratzen, bakit horre Amerikita, baina Amerikitan sortua naiz, eta antikitiken intzelik hori ikusten nolela, tipo kapanata, kaponata, nola da, mengo, tipo barrio sesam olako zehozer, eta estatu batuetan, bazen olako saio bat, non animali batzuk eta hartzen ziren, eta bueno, hori bai daukate buruan, hemen berriz ez, Euskal Herrin, ba, Torre Bruno, eta olako fofo miliki eta fofito, eta horiek ez, ba, gure denborean horiek zidoen, eta bueno, ba, horiek ikusten genituen, pelikularik ez. Eta gero irakurtzeko garaian TV-uak, ze El Capitán Trueno, El Jabato, eta olako liburuak edo revistak ez, izaten ziren. Eta, bueno, badakit hori bueno, irakurtzen nuela, eta ez gutxi gainera, altxe ezpatarekin, eta historioak, eta aventurak, eta... Por cierto, igual nere aventura sen hau, ba igual hortik handator. Nor daki, auskalo.